Egunon, nire proiektua aurkeztuko dizuet. Bueno, astean behin hau egitea eta ordutxo batez zenbakikuntzan aritzeko askotan esaten diet edozein zenbaki aukeratuta, kasu honetan 28 zenbakia da, modu desberdinetan eta materiala desberdinekin adieraztea. Ikusten dezutenez, hemen 28 zenbakia Montessori txartelekin daukagu, txotxekin, erregletekin, 10 oinarriarekin eta xentimuak erabilita. Aukeratu dezakete, euroak baita ere erabili ditzazkete, hor daukate biletiak eta txanpon handiagoak. Uste dut zenbakien adierazpena oso garrantzitsua dela eta gainera ematen digula sarrera deskonposaketa egiteko. Hainbat materialak badute aukera izugarria deskonposaketak egiteko. Beste batzuk ez, bakarra dute, deskonposaketa bakarra edo adierazpen bakarra dute. Baina beste batzuk erregletak modura, izugarrizko jokua ematen digute deskonposaketarako. Eta behin sarrera hori egin ondoren, esango diogu, erregletak erabilita, modu desberdinetara adierazteko zenbaki hori. Orduan, taldean, 5 minututxo emango dizkiet, nahi dituzten deskonposaketak edo adierazpen desberdinak egiteko. Eta talde batzuetan aterako zizkie batzuk eta beste talde batzuetan beste batzuk gutxiago, gehiago, baina taldean lantzeko esango diet. 5 minututan ateratzen zaizkie deskonposaketa pila bat. Orduan, behin 5 minutu horiek pasa ondoren eta luzegia ez egiteko, eta Brunnerren 3 pausu garrantzitsu horiek jarraituta esango diot bakoitzeri, taldean agertu zaizkien deskonposaketa desberdinak adierazteko edo, hortxe nik egin ditut, pixkat laburagoa izan zezala bideoa bestela, Eta azkeneko pausua adierazpen matematikoa izango litzateke edo hizkuntza matematikora eraman. Eta horretarako, guk erabiltzen dugu eguzkia deitzen den eskematxo hori. 28 zenbakian baita ere erdian izan da, atera zaizkigun deskonposaketen eragiketak idatziko ditugu. Hau talde osoan, batera, arbelean egin dezakegu askoz ere politxagoa eta handiagoa eta hobeto ikusten dute. Eragiketak, kasu honetan denak batuketak, atera zaizkigun deskonposaketetatik arituko gara. Egia da, batzuk luzeagoak aterako zaizkigula, besteak baino, baina hori da aberatsa. Pixkat aurreago, eta ni 2. mailan nagoen hortan mugatzen diet gehiago batuketetara, baina 3. maila batera jungaitezke deskonposaketa horiek hizkuntz matematikoan biderketak gehituz eta oso interesgarria iruditzen zait, 28 zenbakitik edo edozein zenbakitik atera daiteken adierazpena, jolasa, jakinda ere kopuru berdinarekin ari gehala jolasten, oso aberazgarria iruditzen zait. Eta hori izan da nire proiektua. Gero arte!